Eurek zenbat eta obra aintzinatuago egon eta bar eta bar, ordun eta arrazoi gabekeri handiago izango da, ez? Eta ordun horregatik guk desobedientziarako deialdia egiten dugu, izan ere ikusten dugulako ez dela eskubide bat, baizik eta bete beharra ere. Prestakuntza nahiko korrika eta presaka egin behar izan genuen, ba, nahiko berandu enteratztu ginelako Tuluseko zea, osoko bilkura hori egin behar zutela eta bar, eta orduan korrika eta presaka antolatu ginen guztia, eta orduan azkeneko momentuko urduritasuna gora bera eta hola, ba, bueno, azkenian ongi atea zen, eta pozpozik atea ginen handik, eta egia esan, ba, ez ginen espero, olako erantzun epela Frantziako agintari eta aldetik, ze guk pentsatzen ginen hor atxiloketa bat izango zela, gu atxilotuk izango ginela, eta horren ondorioz epaiketa bat izango genuela Tuluzen berian, eta aldiz, ba, ekintzain ondotik, ba, konturatu ginen, ez identifikatu, ez atxilotu, eta polizia zela gertu, eta orduan gure ustekabea hori izan zen. Ustekabea latza, ze izan ere, urrengo egunean, Iruñara gentozela eta orduan, ba hori ez, konturatu ginen zenolako operazio poliziala zegoen ekintza horren ondorioz prestatutakoa. Esan beharra dago, foruzainek ez dutela inungo eskumenik Nafarroko mugetatikan kanpo eta are gutxiago estatu espainiarreko mugetatik kanpo, ez? Frantziako agintariek ba Espainiako autoridaden zerbitzutan lan egin dutela, ez? Nolabait hor hasera baten Tuluzen abiarazi zuten prozedura juridikoa hori bertan bera gelditu zen, iluntasun judiziala handia izan da hori dela ta. Eta ordun afera hori nolabait pasatu zen Espainiako ba hori ez epaitegitara eta hola. Gure defentsak esaten duena dela hori ez, proporzionaltasun printzipioa ez dela errespetatzen inondik inora, ez? Ikusten da alde batetikan legedi frankistaren ondoriozko instituziopean bizi garela, eta hori inoiz baino argiago ikusten da kasu hontan, ez? Adibidez, tartaka da hau eman izan bagenio, ba hor kaletikan pasatzen ari den edozein pertsonari, ba igual isun bat besterik ezen izanen, ez? Edo bai, ez askotan igual artxibatu nintzen, baino tartaka da hori eman izan bagenio polizi bati izango zen, claro, polizia da agente la autoridad, ordun hori izango zen 2 eta 4 urte arteko kartzela zigorra. Claro, gero aginte lanetan dagoen persona bati, agintari bati, jo ezkero, adibidez Barzinan kasua, 4 urtetik 6 urtera. Ta zer esanik ez, erregeari adibidez jo izan bagenio, ez? Hori ez daki, baina segurazki 9 urtetik goiti izango zela, ez? Orduan ikusten da benetan euren konstituzio sakrosantu hortan agertzen diren artikulu horiek guztiz gezurreruak direla. Eurek esate dute espainol guztiak bagarela berdinak legearen aurrean, eta hori hori ez da egia. Eta hori adibidez Frantzian edo Alemanian edo zen estatu europearrean ez da gertatzen. Osea, hori adibidez Sarkoziri bi alditan edo tartakada eman izan diote. Gero hainbat Holanderi adibidez jo izan diote toki, osea, eta Frantzian adibidez, claro, hiritar guztiek kategoria bera dute, baina hemen aldiz ez, ez. Eta hori da guk salatzen dugu. HTren proiektua krisi gorrian dago, Hori ere azpimarkatu nahi dugu.
izan ere, Estatu Espainiarrean hainbat eta hainbat proiektu pikutara bialtzen ari dire finantziak eta gabezien gatikan, zerbitzu batzuk martxan zeudenak eta baitare uzten ari dira. Gero, Euskal Erkidego Autonomoan adibidez, heldu den urterako 140%-aren beitipena izango da aurrekontua, Estatu Espainiarreko aurrekontua. Eta hemen Nafarroan zer esanik ez? Nafarroan biztan da segitzen dutela oso egoskorki gainera dirua pikutara bialtzen edo komun zulotikan botatzen, baina ikusten ari da gero eta arazo gehiago dituztela, gehien bat Euskal Y-arekin eta Zaragozarekin lotuneak oso atzeratuta daudelako. Ordun hemendik urte batzutara Nafarroko agintarien egoskorkeria dela eta igual ikusten aldugu Castejón eta Iruinen arteko zatia bukatuta dutela, baino azkenean txutxutrena bezalako izango dela. Osea, 60 kilometroko tarte bat, baino hankarik eta bururik ez duen proiektu bat bukatuta izango dutela.